Opa, sare Gernika dunmok, egitasmo batzuk jarri asmartzan, abenduan hasi eta urtarrileko mugarri nagusira bidean. Azteko Oiana Cabello kazetariak Garazi Aranaz, Asier Rodriguez Euskal Presoaren bikoteari egindako elkarrizketa zabaldu dugu gure webunean eta YouTube kanalean. Astra Kultura Faktorian grabatutakoa da elkarrizketa hori eta Astran bertako biztu irrategaz sare hon irratzaio berria grabatu dugu aurreko astean be bai. Besteak beste, Atortxurrokeko antolatzaileak eduki dugu eta Katalin Miner idazleak turista klasea liburua aurkeztu deuzku. Bestetik, abenduaren 31an Gabonzarretan urteroko mobilizazioa egingo dugu Gernika Lumon 6etan aurten. Argazki bategaz kartelerako deialde dugu aurten, argazkia Kostan del Gabonena da eta kartelei bai mundu ezgurenek egin deuzku. Amaieran besteak beste urteroko postala banatuko dugu kartzeletara idazteko, aurten Maitane Azurmendiren irudia eta Koldo Gezuragaren berbak daukasana. Eta azkenik urtarrilaren 9an aurten modu desentralizatuan egingo den mobilizazio nagusian Gernika Lumon be bi zutabetan egingo dugu, Lorategi eta Lurgorri auzoetatik gabetuta, eta elkartuko gara azkenean herriko erdigunean. Eta amaitzeko, urtero moduen, udaletxeko talde politikoakaz adostu dugu Gabonzarretako adierazpen moduko bat, salbuespen neurrietan oinarritutako espetxe politikaren amaiera aldarrikatuta, eta besteak beste, Gernikako presoetan keparronategiren egoera zertan dan esaten. Beste barik, urte barri ondan hori, eta izan bidea.